Amaitu da denboraldia Anaitasuna futbol taldearentzat. 6 talde izan ditu Anaitasunak iragan denboraldian maila ezberdinetan. Preferente mailakoa da talde nagusia eta urtengoa ez du oso denboraldi ona izan. Xabi Núñez entrenatzailearekin hasi zuen denboraldia Anaitasunaren preferenteko taldeak. Denboraldia aurrera zioan eran garaipenik lortu ezinda poliki-poliki beheko zuloan sartzen joan zen. Porrotaren beldurez, Núñez entrenatzaileak defentsa indartzen zuen taldea atzean sartuz eta aurrelari bakarra ipiniz. Baina defentsan ere huts egiten zuten, kontua kontu Anaitasuna golik sartu ezinda zebilen eta golak jasotzea ezin zuen eragotzi. Jeitsierako postuetan sartuta egon zen eta hortik urrundu ezinda zebilen. Egoera jasangaitza bihurtzen ari zen eta denboraldiaren azken txanpan entrenatzailea aldatzea erabaki zuen zuzendaritza batzordeak. Iaz bezala aurten ere, Martxial Elortzak hartu zuen taldearen ardura denboraldiko azken jardunaldietan. Aldaketa nabarmena eragin zuen taldearengan entrenatzailea aldatzeak. Azken partidura arte itxoin behar izan zuten arren, Anaitasunak mailari eustea lortu du berriro ere, sailkapeneko 16. tokian geratu delarik 46 punturekin. Anaitasunako juvenilek ohorezko mailan jokatu dute eta oso denboraldi ona egin dute. Jonander Azkue izan dute entrenatzailea. Denboraldian zehar nahiko berdintsu aritu dira, sailkapeneko erdialdean ibili dira. Denboraldiaren azken aldera ordea oso bolada ona izan dute garaipen mordoska bat errazkan eskuratuz eta azkenean sailkapeneko 4. tokian amaitu dute 56 punturekin. Neskek bi zatitan banatu dute denboraldia. Lehendabizi, emakumezkoen ligako 4. multzoan aritu ziren eta 4. postuan amaitu zuten. Horri esker, igoera fasea jokatu ahal izan zuten, baina ez zuten maila igotzea lortu. Beraz, maila berean izango dira datorren urtean ere. Ibon Orbea izan da nesken entrenatzailea. Kadeteek lehenengo mailan aritu dira eta gorabehera handirik gabeko denboraldia izan dute. Javier Silvanek entrenatzen dituen mutilak sailkapeneko erdi-erdian geratu dira 45 punturekin. Felix Xoregik entrenatzen dituen Anaitasunako infantilak ere lehenengo mailan aritu dira. Lehenengo zatian, beren multzoko 2. tokian geratu ziren. Igoera fasea jokatu zuten ondoren eta datorren urtean ohorezko mailan jokatu ahal izango dute. Anaitasunako alebinek ere bi fasetan aritu dira. Muruak entrenatzen dituen gaztetxoek lehenengo tokian amaitu zuten lehenengo fasea. Bigarrenean, talderik onenen aurka aritu behar izan zuten eta sailkapenean beherago geratu ziren.
Ekainaren 17an ospatu zuen anaitasunak denboraldi bukaerako jaia. Urrategin, eukaristia ospatuz, eman zieten hasiera ospakizun ekitaldiei. Gaur, Azkoitiko herrian, ikusten dezuete maila danetan aldakete ikaragarriak daudela. Direla, ez Azkoiti bakarrik, baizik herri guztietan ere bai. Baina, talde horietan, aldaketa egiten nahi diran talde horietan, behar ditugu lehen esan da bezala, emakume eta gizakume jatorrak, eren burua baino gehiago maite dutena, edo eren burua baino behintzat herria, eta herriaren alde bere orduak, bere jakinduria, bere ahalmena, bere habilitateak prestatzen dituztena. Eta horietakoak zerate zuen. Eta horregatik benetan txalotzen zaituzte. Bioz-bioze zorionak ematen duzuen. Eta baita ere, Urrategiko Amaberkinaren bitartez, eskatzen diot Jesusi, jarraitu dezazuetela Azkoitiko herriarengatik egiten, orain arte egin dezuetena. Daukazuetena eman, erruak zalantzari gabe, hankasartzea nahi da nahiet, baina jandoikoak ez du begiratzen zer egiten dugun, baizik ze borondate, ze alegin egiten dugun gure hartu eman. Eta hortan zalantzari gabe, benetan, amarrez gamar eman behar da dukaku zuen. Honenean ez dezuten urtu, amez egin dezutena. Ez dio adolari, jangoikoaren aurrean lortu dezu. Bada jangoikoak neurtzen gaitu, errepikatzen den, ez guk zer egiten dugun, baizik zenbaterainoko borondate ona ipini. Eta hori, nik testigu. Zuen bizitzan zenbat aldiz uko egin diozute zuen buruari. Baita era albora utzi beste plan eta ekintza bat zuen. Gure anaitasuna benetako maite dugu. Taldean aurrera ateratzen. Jarraitu. Eta munduan ezagutu dezatela Azkoitiko herria. Ez bakarrik misiolarien gatik. Ez bakarrik txapeldunen gatik. Nik esango nuke Azkoitiko herria. Eman dezala testigutza mundu osoari, hemen gizon eta emakume ona izaten ahalegintzen gara. Ondoren, Joseba jatetxean elkartu ziren bazkaltzeko. Bapo, Jan eta Edan ondoren,
denboraldian zehar gehien nabarmendu diren jokalariei sariak banatu zizkieten. Sari banaketak inazteko, beti bezala ekipo bakoitzik bi jokalari sarituko jau, gexena leheneko gol gexena sartu ditula, eta gero temporada osoan gexena nabarmendu dana. Orduan, alebinetan, gol gexena sartu dituna, Otairu gol danea, Oier Beitia. Eta, alebinetan, temporadatan gexena nabarmendu da jokalaxe, Lionitz Badiola. Bueno, eta horrena infantilen txandi da. Infantiletan gol gexena sartu dituna, Amasei gol danea, Gorga Rivera. Eta infantiletan, antzaran ez oso bebiliria urtean, eta gexena nabarmendu dizenak bi izen aipeko jo aurten eta bi jokalairi emango eseu zarexe aurten infantiletan. Gexena nabarmendu dizenak Jon Olaizola eta Aitor Etxaniz. Gol gexena sartu dituna, 30 gol danea temporada osoan, Felix Murillo. Gexena nabarmendu da jokalaxe, Iker Murua. Bueno, eta hoin neska txandi izengoa. Neska ekipuk, aurteko temporadan golik gexena sartu dituna, 29 gol guztira, Irene Elortza. Eta aurteko temporadan neskan ekipuk gexena nabarmendu dana, Leire Barrena. Juvenilen txandi hoi, eta juveniletan golik gexenak 14 gol temporada, Oliver Arramarri. Eta juveniletan gexena nabarmenduran jokalaxe, kapitaina Xabier Artetxe. Eta azkenik ja, preferentzeko taldie. Aurteko temporada
geratu dira, da gauza baden aipatu, badakita urten ez dezutela, azkenen ondo pasatu. Mutil zaharrak edo gazteak preferentean aritu, baina badakit sentimentuak Josebanean azaldu. Eskerrik asko denagatik da, bazkaria zuek pagatu. Eskerrik asko, y que tengamos un final de despedida bueno, que nos cuidemos y todos unidos como club y como afición. Eskerrik asko.